Kaixo eta ongi etorri aste berri batera, gaur urriak 30, astelena da eta bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Igone Alvarez, Araitzko udalaren zinegotzia, joan den igandean Araitzko Zaporen 7. feria izan da eta honen inguruko balorazioa eginen digu Igonek, eta bestetik Fernando Sáenz Duarte, dantzazeko zuzendari nagusia, eta dantzazek 2023an 4 egoitza izanen ditu Nafarroan, dantza sustatzeko, eta honen arira ezagutuko dugu dantzaz zer den, eta zer izanen diren edo zertan arituko diren 4 egoitza hauetan. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1813an, Espainiako independentzia gerra bukatu zen, frantsesek Iruñean galdu zutenean. Urte batzuk geroago, 1922an, 2 egun lehenago Italian Erromako martxa egin eta gero, Victor Manuel Hirugarrenak Benito Mussolini lehen ministro egin zuen. Egun berean, baina 1975an, Espainiako errege Joan Carlos lehenengoa estatu buru izendatu zuten, Francisco Franco gaixo zegoelako. Eta bukatzeko 1985an, ministro kontseiluak beza onartu zuen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Aste artean, Nafarroaren historia. Axular elkarteak antolatuta El Camino de Santiago izango du hizpide Aitor Pescadorrek. Arratsaldeko 7:00 izanen da. Asteazkenean, Euskadiko lehenengo mailako aizkolarien finala. Euskadiko lehenengo mailako aizkolari txapelketako finala lehen aldiz jokatu da, eta hitzordua Nafarroarenan izanen da, azaroaren 1 eguerdiko 12. Finalean, Don Esteben irailaren 16an ospatu zen kanporaketan sailkatutako 6 onenak lehiatuko dira. 54 azbeteko 4 kana erdiko mozteko, 60 azbeteko 4 eta 62 azbeteko 4. Ostiralean, ipuin kontaketa, beldur eta barrezko ipuinak. Arrosadiako liburutegi publikoan, azaroaren 3an, 6etan. Ipuin kontaketa euskaraz Maitane Perezekin. Ordu betez, Maitane Perezek euskarazko ipuin berri eta zirragarriak kontatuko ditu. Gaia, beldur eta barrezko ipuinak. 4 eta 8 urte bitarteko aurrentzat. Liburutegian izena eman behar da. Larun batean batetik tailerra, familiendako lantegiak, sormen lantegiak familiartean, papercat. Iturramako zibiboxean goizeko 11:00 ordu batetara arte. 6 eta 11 urte dutenentzat, heldu batek lagunduta. 14 leku daude, 7 haur eta 7 laguntzaile, eta 4 eurotara izanen da, eta izena eman ondotik zozketa egonen da. Bestetik, aire aizpen kantaldia. Karrikiriren eskutik, aire aizpe kontzertua eskainiko dute Kondestable jauregian, eguerdian 12. Jarraian, haurtxoendako antzerkia, mapping jaialdia, esperientzia artistikoa familientzat eta lehen haurtzaroarentzat. Lantegi antzestua familiekin. Ikusi makusi, La Piel Teatro, Mendillorriko zibiboxean, goizeko 12:30 ordu 1:30. 1 eta 4 urte bitartekoentzat. Bukatzeko ipuin kontalaria, ipuinak eta asko ere gehiago. Udazkenean, ipuinez blai. Zabalguneko zibiboxean, arratsaldeko 6:00 7:00. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario Notiziasen titular nagusian, Nafarroak autonomia erkidego guztietako kontu saneatuenak izanen ditu 2028 arte. 2023 itxiko du 0,4ko superabitarekin, Airefen arabera. Koltxoi handiagoa izanen du arau fiskal berriei aurre egiteko. Zorra 13%tik behera utzi ahal izango du 2024an. Behan batetik Uharteko Irigibel arategiak irabazi du 17. txistorra lehiaketa. Bestetik Egueseko kritika purgak UPNren erdiak zabaldu ditu kongresutik hilabete gutxira. Jarraian, Iruñeko adingabeak ia ez dira liburutegietara joaten eta oinez joaten dira. Argazki nagusian, parte hartzaileak kale nagusitik igarotzean. Izenburuan, Iruña arrosaz tindatzen da. 11.500 pertsonak erantzun diote ikerketaren aldeko deiari. Futbolean bukatzeko Osasuna amorru eta frustrazio handia Sevillan galdu ondoren. Aukerarik gabeko partida batean, gorritxoek 84. minutuan galdu zuten Betisen aurka berdinketarekin amets egin ondoren.
Diario de Navarrako titular nagusian, gorenak debekatu egiten du kiroldegietako abonamenduan erroldatu ez direnei gehiago kobratzea. Nafarroako udalak egoera berriaren aurrean nola jokatu aztertzen ari da. Argazki nagusian, adin guztietako pertsonak atzo Gazteluko plazatik lasterketa solidarioa atera zenean. Izenburuan, kale arrosak bularreko minbiziaren aurka. 11.500 pertsonak egin zuten korrika Saraitik Iruñean. Eskuineko berrietan batetik Netanyahuk Israeldarren batasuna utzi du gerran. Gazatarrek etxipenez erasotzen diete laguntza humanitarioko zentroei. Bestetik, 24 orduko lana eugiko urtegian ezerk huts egin ez dezan. 5 laguneko talde tekniko bat ari da 50 urte betetzen dituen presan. Bukatzeko, inflazioak erosketa saskia infreskoak ez diren produktuekin betetzen du. Espainia da marka zuriaren Europako liderra, familia kontsumaren 43% hartzen baitu. Futbolean, Osasunak krudeltasunez galdu du Betisen aurka 84. minutuan. Gorritxoek berdinketa lortu zuten azken txanpan, baina Iskok 2-2 lortu zuen luzapenean. Garako titularrean, Lasa eta Zabalari ertzaintzak erantsitako mina islatzen dute adituek. Balorazio batzordearen txostena urte honetan estatuko indarkeriaren 76 biktima aitortzea proposatzen duena, gaur iritsiko da Gasteizko legebiltzarrera. Argazki nagusian, adingabeen aurkako proportzio epikoen indarkeria. Estatu Batuetako administrazioak egindako gaitzespen iruzurtiei jaramonik egin gabe, erregioneko gerra igoeraren beldur, Israelek beste martxa bat sartu zuen atzo Gazaren aurkako eraso gupidagabean, non gero eta soldadu gehiago pilatzen ari den etengabe bombardatzen jarraitzen duen bitartean. Ezkerrean, etorbidea zubia berreiraki dute, ia 3 urteren ostean. Frantziar gobernuak Hendaia eta Irun lotzen ditu etorbidea zubi historikoa ireki zuen atzo, espero zen egun bat lehenago. Futbolean Euskal taldean erdipurdiko jaurdunaldia. Ordena kronologikoan Osasunak Betisen etxean berdinketa ukitu zuen atzo, 2-1 geratuz. Baiekasen Realari garaipenak ihes egin zion 81. minutuan 2-2 geratuz. Emaitza bera izan zen San Mamesen, 2-2. Eta azkenik Alabesek ia ez zuen aukerarik izan Atletico Madrilen aurka, 2-1 bukatuz. Bukatzeko, Ana Ponton, BNG-ko bozeramaile nazionalak dioenez, inbestidurarako akordio bat izango litzatekeela, baina zorrotzak direla. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Belateko tunelak itxita daude kamioi batek izandako istripuarengatik. Beste berrian, Osasunari luz egiten zaizkio partidak. Beste behin ere, partidaren azken minutuetan galdu zuen gizonezkoen Osasunak. Berdinketa erdietxitatzutela pentsatuta 84. minutuan jaso zuten Gorritxoek Betisen 2. gola. Bukatzeko topa egin dute zaintza lanetan aritzen diren guztien omenez. Kalera atera dira Nafarroko mugimendu feministako kideak. Hilabete barru azaroaren 30. zehazki eginen den greba feminista orokorraren parte hartzera ditzeko. Lan handia dugu aurretik, eta indarrez eta ilusioz eginen dugu. Lan handia dugu aurretik, eta indarrez eta ilusioz ekingo diogu, esan dute zaintzaren nazioarteko egunaren karietara atzo egindako ekimenean. Topa ere egin dute zaintza lanetan ari diren guztien omenez. Gaurko eta biharko guraldia entzun dezagun orain. Gaurko lehen orduetan euri egin ostean eguzkitsu geratuko da. Goizean, ekialdeko eskualdeetan hasieran euria egin dezaken arren, atertzera egin eta ostarteak zabalduko dira. Hala, giroa arratsaldean eguzkitsua izanen da. Mendebaldeko haizeak joko du une askotan hego-mendebaldekoa nagusituz, bolada gogor batzuekin haizeguneetan. Temperatura maksimoak 2 gradu jaitsiko dira eta minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Asteartean giro eguzkitsua gailenduko da. Hala ere, eguerditik aurrera erdi mailako deiak eta goi-hodeiak ugarituz joanen dira eta amaieran zerua lainotuta geratuko da. Eguzkiari esker, temperatura maksimoak apur bat igoko dira, baina minimoak jaitsi eta hotzak izanen dira hegoaldean. Hego edo hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin gailurretan. Azken orduetan indartu egingo da.
Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Igone Bazkezekin gaude, Araizko udalaren zinegotziarekin, arratsalde on ongi etorri, Igone. Arratsaldeon. Araizko Zaporen 7. feria ospatu zen joan den igandean, Harriberriko plazan, eta honen inguruko balorazio txiki bat eginen diguzu, ez? Nork antolatzen du feria hau? Bueno, berez, Araizko Zaporeak elkarteak antolatzen du, eta bertan gaude, udaleko zinegotziak bai, baina bertako biztanleak ere bai, herritarrak. Eta zergatik deitzen da Zaporen feria? Bueno, duela 7-8 urte, Nafarroa mailan toki eskualde ezberdinetan, Zaporean inguruko, bertako izena, eta Zaporeak izenarekin, egitasmo ezberdinak sortu ziren. Gurean ez genuen sormarka bat izatea nahi genuen gehiago bailarari indarra eman, eta bertako ekoizleak ezagutarazi, eta lurrarekin eta bertako naturarekin zerikusia zuten egitasmoak bultzatu. Orduan, garrantzitsuenak izaten dira eta bi nagusi, kablearen eguna, udaran egiten duguna, eta udazkenean azoka antolatzen dugu duela 7 urtetik, hau 7. izan da. Eta zergatik esango zenuke dela berezi Araizko feria? Guk herritar guztiak gonbidatzen ditugu beraien postua jartzera. Azkenerako profesionalak etorri daitezke edo herritarrak. Baserri askotan oraindik ere etxerako, eta batzutan familia eta lagunei oparitzeko edo saltzeko, egiten du gauza ezberdinak, izan daitezke mermelada, gazta, sagardoa, garagardoa, gero bestela batzuk baratzea dute, frutarbolak ere baditugu. Orduan, guzti horiek saltzeko aukera eman, ikusi etxeetan oraindik ere zer egiten dugun, aparte gero ere badira artisauak eta artistak baiaran, eta horientzako ere, erakustoki bada. Eta bertan, bertako elkarteentzako ere aukera bat. Atzo adibidez, Tximutxe bilgune feministak bere estana jarri zuen, apur bat gure berri emateko eta azaroaren 30 egingo dan greba gogorarazteko, ikasle bidairako ikasle ere badute postreak saldu eta dirua biltzea. Apur bat baiara oso antzako da. Bada pixkat mix bat, ez? Bai, hori da. Eta orduan produktuak saltzeaz gain, badaude erakusketak, dastaketak eta holan, ez? Zenbat postu egon dira aurten adibidez? Aurten 16 bat. Eta 16 horien artean, aurten bereziki Lizartzarrak gonbidatu ditugu, hango baserritar, abeltzain, sagardogile eta bestelakoekin harremanetan jarri ginen, eta Lizartzatik 6 bat etorri ziren. Eta, eta orduan hori, apur bat denetik egoten da, bai. Konta iguzu pixkat igandeko egitaragoa, ze hasieran goizan izan zen postuen irekiera, ez? Hori da. Gero duela 5 urtetik, 4 urtetik, poster lehiaketa ere egiten dugu, orduan poster lehiaketa egon zen, eta 12etan saria banatu genuen, eta hortaz gain 11:30 aurrera bazegoen sagardoa dastatzea. Plazan erdian egon ziren 6 bat sagardogile, 2 Lizartzarrak eta 4 Araiztarrak, eta, duela 2 urtetik, ez? 2. urtea da. 4 euroren truke, edalontzia erosi leike, eta edalontzi horrekin sagardo guztiak dastatzeko aukera dago. Orduan 11:30 aurrera, sagardoa dastatzeko aukera zegoen, 12 arte postrea aurkezteko aukera zegoen, eta gero ume jokok egon ziren, eta 12etan Saleineako gure lagun batzuk, haunek artista dire, serigrafia ikastaro bat egin zuten umeentzako. Eta beraien bolsa eta kamisetak estampatu ahal izan zituzten, eta gero bazkaria egiten dugu. Arkume errea jan genuen, han bertan egindakoa. Eta zer moduz izan zen giroa, zer nolako giroa nabaritu zen duten, nola joan da aldatzen edo garatzen urteetan zehar?
antzeko izaten da. Normalek, araiztarrak etortzen dira, araitzen ostatu hartzen ari diren bisitariak, hemengo agroturismotan etortzen dira, eta gero inguruko baiaretako jendea, bai Lizartza eta Tolosaldetik datorren jendea, zein Larraun aldetik. Eta gero nahi gabean, handik pasadan norbait, eta azoka ikusi eta hurbiltzen dana. Hori antzekoa da, ezin dut esan zeintzu diren gehiago eta zeintzu gutxiago, baina, eguraldiarekin beti izate ditugu arazoak, udazken aldean, sekula zakizulako zen nolako eguraldia ingo den, baina, haize pixkatekin, baina, gustora egon ginen, eta oraingoan igual parte hartzea lehenago hasi da. Normalean, 12:30 ordu batetatik aurrera jende gehiago biltzen da, eta atzo goizetik, 11:30 jende asko zegoen, eta oso gustora egia esateko, bai. Eta normalean ze goten da gehiago, parte hartze ez dakit nola esan, jolasetan edo dastaketetan, edo egoten dira produktuen salmentan diak? Bueno, salmenta oraingoan ustut ona izan dela, jende asko hurbildu dalako, egia da, taloak jateko eta sagardoa dastatzeko beti jendea prest dauela, eta horietan jende gehien abiltzen dela, baina balorazioa izen genuen bereiekin eta denek saldu zuten, desente gainera, eta oso gustora zeuden bai. Zeintzuk dira normalen gehien saltzen diren produktuak, azoka horretan? Ogia eta gazta erruz, beti, igual artisau lanak zailagoa da saltzeko, igual, baina, behintzat ezagutarazteko bai balio duela, saltzeko ez dakit esaten, baina jatekoak normalean oso ondo. Sagardoa ere bai, eta gero bada talde bat Baiaran, taloak egiten dituena, gero dirua ONG bati emateko, eta, talo gilena ikaragarri izaten da, ordu bat erdietako dena salduta zuten, da irina ere amaitu izitzaien, orduan, bai, horiek arrakasta gehien dutena dira, bai. Azokaz aparte ere ostegun horretan bertako hazien inguruko hitzaldi bat egon zen, ez? Bai, hori da. Bultzatu nahi dugu, jakin nahi dugu, Baiaran, jendeak haziak gorde dituen, badigu baietz, eta horiek elkar trukatzeko modua bilatu. Eta hasi berriak garenez, Nafarrako hazien sarearekin harremanetan jarri ginen, eta hango bikide etorri ziren gugana. Azaltzera bestelako eskualdeetan, Arakilen edo Larraunen, nola antolatu diren eta zertan dabiltzan, eta gomendioak emateko. Eta gero bereiek ere ekarri zituzten hasi batzuk, da elkar turkatu genitun, eta horiek plazan bertan azoka egunean eskura jarri genituen jendeak eramateko eta apur bat jakiteko ere lan horretan hasi garela, eta hurrengo hilabeteetan eta hasiko garela jendeakin hitz egiten, galdezka, ikusiko dugu hurrengo azokarako edo noizko, trukaketarako tokia bilatu eta momentua bilatu. Zer ikasi zenuten hitzaldi horretan, nola funtzionatzen du hazien trukaketa horrek? Bada jendea berez etorri hurbilduko dana, baina edadeko jende askok dauzkala variedade pila bat, akaso baloratzen ez dituena edo beti etxean egon direnak, berezko ditunak, baina hurbildu behar dela, persona horien gana, galdetu, eta pentsatu baino altxor gehiago aurkitzen direla. Gaur egun garrantzitsua da, ze gero eta bertako hasi gutxiago daude, gehienak erosten ditugu, olatarea bera erosten dugu, eta bada garaia gainera dire, bertara errotutako eta moldatutako hasiak, orduan normalen oso variedade goxoak izaten dira, eta hori eta ondo moldatuak ingurunera. Orduan hori baino berik ez dago, eta bai, garrantzitsua izango da, daukanak behintzat besteokin banatzea, eta ikasten joatea, nola erabili, eta ze baldintzatan egon behar duen, da hola. Zer suposatzen du feria honek Baiararentzat? Elkargune bada, ezagutarazteko modua ere bai, etorri berrientzat eta bestelakoentzat sorpresak hartzen dira, ez dakizu zeinek alakoa ekoizten duela edo bestea, eta batez ere ezagutarazteko modua da, bai. Eta lehen aipatu duzu, udazkenen egiten duzuela azoka hau, eta gero udaberrin nola aipatu duzu deitzen dela?
Bai, bueno, 70. Hamarkadara arte, maioetan belarra egiten zen, eta hori dago 600, 700, 800 metrotara, eta belarrura baserrietara jisteko kableak erabiltzen ziren. Nafarroako eta Euskal Herriko toki gehiagotan Gipuzkoan ere bai erabili izan da sistema hori. Gero galdu egin zen, baina oraindik gelditzen zen kableren bat, eta orduan berreskuratu dugu bat, gaintzan dagoena, eta orduan horren bueltan urtero festa antolatzen dugu. Uztailaren 3. igandean. Bueno, aurten larun batean, justo hauteskundeak izan ziren. Txaugan egiten duzue. Bai. Eta, bueno, apur bat erakusten dugu, nola egiten zuten belarra, gero busietan bildu, eta nola botatzen zuten kabletik, eta antzespen moduko bat egiten dugu, eta beste jai egun bat izaten da, bai. Zaraizko baiaran badago tradizio eta ohitura handia, ez? Bai, hori galdu egin da, baina oraindik gelditzen dira maioetan zenbait aztarna, eta gero guk berreskuratu egin dugu, bai. Beraz, horrela, orokorrean, balorazio orokor bat egiteatik, aurtengo azoka nola baloratzen duzu orokorrean? Oso ondo, urrengo lan handia izaten da, baina gustua ematen du, eta oso ondo, egia esateko, bai. Herritarrentzat zer suposatzen du? Bueno, bertako produktua erosteko aukera, jakitea herritar edo baiarako bestek zer ekoizten duten, batzuk animatzea, akaso, ikusita honek egiten duenez, gaitik ez nik urrengo urtean, ez? Azkenerako, hemen adibidez sagaztiak pentsatu baino gehiago daude, eta sagarzukua eta sagardoa egin daiteke, eta errekide bat ikusten duzunean egin duela, bueno, igual animatzeko modua da, ezta? Eta, bueno, gogorazteko baiara bizi batean gaudela, eta jendea ere mugiarazteko, bai. Bueno, ja orain hasiko zarete segituan prestatzen urrengo urterako, ez? Zenbat denbora daramatzazue prestatzen horrelako azoka bat? Irailetik edo. Irailetik, jendearekin kontaktuan jarri bazarelako, animatu etortzera, eta bai, uxe. Zorionez, 7. urtea izateak ere, bentaja da, esperientzia minimo bat bakagulako, baino bai, irailetik edo. Oso ongi, Igon, hemen utziko dugu gaurko elkarrizketa, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, eta mila esker gai hau Xaloara ekartzeagatik. Zuei, aukera emateagatik. Mila esker. Gero arte, agur. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Enfoka Pamplona lehiaketara jatorrizko argazkiak aurkezteko epea, astearte honetan amaituko da gaueko 11:00. Hautagaitzak online aurkeztu behar dira, 3 bikoitza pamplonaskultura.es webgunearen bidez. Lehiaketara aurkezten diren argazkiek 2024ko udal egutegia ere ilustratu dezakete. Lehiaketaren baldintzaren arabera, parte hartzaile bakoitzak argitaratu gabeko 3 argazki erregistratu ahal izanen ditu gehienez formatu digitalean. Eta beraz ez da onartuko aurretik argitaratutako edo saritutako argazkirik. Argazkiak aurkezteko inprimaki bat bete beharko da. Eta bertan datu pertsonalez gain argazkia noiz egin den, leku zehatza eta deskribapen labur bat adierazi beharko dira. Epaimahaiaren lana errazteko. Argazkiak aurkezten dituena izanen da argazkietan agertzen den pertsonaren edo pertsonen baimenaren erantzule. Bestetik, Herri Pagainako 4 udal titularrek erabaki dute 2024an astea Zibibox eta kiroldegi bat eraikitzeko eta beste dotazio batzuk hobetzeko izapideak. Iruñeak, Burlatak, Eguesibarrak eta Uhartek aurrera egin dute, zerbitzuen koordinazioan eta Nafarroako gobernuari eskatuko diote haurreskola eta osasun zentroa premiaz abian jartzeko. Iruñeak, Burlatak, Eguesibarrak eta Uhartek Herri Pagainako hirigintza garapena dagokien 4 udalek epeak eta konpromisoak ezartzea erabaki dute. Zehazki, auzorako zuzkidura berriak sortzeko.
Auzoak 9.000 biztanle baino gehiago ditu dagoeneko, eta 15.000 biztanletik gora izan ditu datozen urteetan. Amaitzeko, Iruñek udalak bere WhatsApp kanala estrainatu du. Herritarrekin zuzeneko komunikazioa sustatzeko bide azkar eta erraz berri bat. Udalaren gaurkotasuna, aisialdiko agenda edo zerbitzuaren informazioa eskuragarri daude edozein mugikorratik. Kanalera sartzeko estekan klik eginda. Iruñeko udalak udal informazioa herritarrei hurbiltzeko eta hiriko bizilagun guztiekin harreman zuzena izateko bide berriak sortzeko lanean WhatsAppeko kanal bat gehitu die bere ohiko komunikazio bideei. Sistema horri esker, erakundearekin edo hiriko aisialdi agendarekin lotutako albiste guztiak zuzenean iritsiko dira, nahi duten pertsonen mugikorretara. Era horretan gainera zuzeneko komunikaziorako beste bide bat sortzen da, bat-batekoa eta erraza. Eta horri esker, udalak berehala helarazi ahal izanen du azken orduko abisua eta zerbitzu publikoko informazioak. Egunero WhatsAppeko kanal berri horren bidez, herritarrek zuzenean kontsultatu ahal izango dituzte udalaren eta hiriaren inguruan sortzen diren albiste guztiak, bai eta Iruñeko zerbitzu publikoko informazioa ere, jaitsi edo aparteko aplikaziorik instalatu beharrik gabe. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Fernando Sáenz de Ugarterekin gaude, dantzazeko zuzendari nagusiarekin, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, Irune. Dantzazek 2023an 4 egoitza ditu Nafarroan, ez? Dantzaren sektorea indartzeko, eta honen harira ezagutuko dugu dantza zer den eta haien egoitza berriak ere ezagutuko ditugu. Beraz, ez baino lehen zer da dantzaz, nola sortu zen, noiz, eta holan pixkat kontatu. Dantza sektorea garatzeko elkarte bat bada, printzipioz gure egoitza Gipuzkoan dago, Errenterian, baina hasieratikan euro eskualde osorako zerbitzua ematen dugu. Beti, dantza garaikideko sektorea garatu nahian, nolabait ere, interpretentzako beti kontratuak edo eskaintzen ditugu, eta nolabait ere gurekin garatzeko aukera ematen diegu, gero beste konpainietara eta haien bizitza laboralak edo jarraitzeko, baina baita koreografoei, baita hainbat dantza sektoreko profesionalei aukerak ematen dizkiegu, gure proiektuetan parte hartzeko. Eta gero gure beste eginkizunen artean nagusiena, dantza mediazioan edo sensibilizazioan aritzea, baita ere dantza publikoak eta dantzarako komunitatea horixe lan egiteko. Okerez banago 2002an, ez, sortu zen? Horixe, orain ja 21 urte baditugu, urteak eta pasatzen direla egia. Eta egia da baita ere bastante aldatu egin dela gure dantza mundua, eta mundua orokorrean noski. Eta orduan, horretan beti saiatzen gara moldatzen, eta gure tresnak baita ere, nolabait ere garatu egiten ditugu sektoreari erantzuna emoteko. Zergatik dantzaz izena, zer adierazi nahi izan duzue zeta horrekin? Oso ongi etortzen zaigu. Azken finean, nik uste euskerazko halako zeta hori, edo halako instrumentala edo deklinazio hori, azken finean gu instrumentu bat izan nahi dugu, eta orduan nola egiten dugu dana, dantza egiten, dantzaz egiten dugun guztia, eta dantzarako, azken finean, bai. Orduan egia da, azkenengo urte hauetan eta erabiltzen dugula zeta hori gure ikurra bezala, azken finean, egiten dugun guztia, dantza egiten dugulako. Zenbat pertsona zaudete honen atzean? Momentu honetan 20 pertsona, 20 langile gabiltza dantza zen, gehienak dantzariak dira, interpreteak, baina esan behar da, baita ere, dantzarientzako aukera mugatua dela. Gehienez gurekin 2 urte, 3 urte edo izan daitezke, eta gero beste 6-7 hortze gabiltza staff edo beste eginkizunetan, zuzendaritza artistikoa, zuzendaritza nagusia, komunikazio administrazioa, halako gauzetan. Nola funtzionatzen du dantzazek? Hau da, ze proiektu nagusi egiten dituzue urtean zehar edo?
Batez ere, nik uste egunerokotasunean edo aritzea. Hau da, gure dantzariek egunero lan egiten dute, bai, goizeko entrenamendua edo entrenamendutik hasita, gero, behin normalian edo entzeguak egiten ditugu, nolabait ere ja sortutako piezak nolabait ere ensaiatzeko, edota koreografoekin lan egiten dugu pieza berriak sortzeko. Eta ez da bakarrikan pieza edo ekoizpenak egitea, baizik eta oso espazio gero handiagoa ematen diogula nolabait ere ikerketari edota sorkuntzari. Hau da, berezko sorkuntzari eta ez ekoizpena, bada hainbat sorkuntza, gero ekoizpen batean edo ez dela garatuko, baina nolabait ere sortzaileentzako eta baita interpretentzako oso garrantzitsua dana. Eta gero, pues, gure jardunaldiaren, ez dakit zenolako egunekoan edo beti ibiltzen gara komunitatearekin edo harremantzen. Izan daiteke eskola batetara joan, tailer bat egin halako jende, ez dakit talde batekin, emakume talde batekin, ez dakit noren talde batekin, beti estudioan egiten duguna edo fabrikan egiten duguna konpartitzeko komunitatearekin nolan orokorrean. Orduan horretan beti gabiltza zea, bai? Eta zer motatako dantzak lantzen dituzu gehien bat? Gehien bat dantza garaikidea dena, edo horretan aritzen gara, horrek ez du esan nahi nolabait ere halako abaniko super zabala edo erabiltzen dugula, bai. Eta gurera etortzen dira mundu osoko koreografoak, hau da, hemengo koreografoei aukera ematen diegu, baita ere gurekin aritzeko, baina izan daiteke orain dela gutxi, pasaden larun batean, justu estrenatu genuen pieza berri bat, Holandako edo Herberetako koreografo batekin, gero etorriko da Italiatikan beste bat, gero ez dakit zer orduan, nolabait ere nik uste gure nortasuna hemengoa izan da, mundu osoarekin harremantzen gara, eta egia da dantza garaikideko mundua oso zabala dela, eta azken finean, oso harreman ez dakit nola esan, baina bastante normalak edo badaudela mundu osoan zehar. Aipatu zu egoitza edo zuen sedea badagola Gipuzkoan, baino aurten ez, lehen tituluan esan duan bezala, Nafarroan gine dituzuela 4 egoitza ez, zergatik Nafarroan? Beti da nikan eta Nafarroan eta baita iparralden edo lan egiten dugu, hori gure hasieratikan. Azken finean ikuste gure lurralde naturala hori delako, eta ez bakarrikan politikoki edo kulturalki, baizik eta dantza garaikidean oso normala dela gure arteko proiektuak edo egitea normaltasunez. Orduan, egia da, guk badakagula oso proiektu berezi bat, atalak deiturikoa, batez ere bultzateko sorkuntza koreografikoa euro eskualdean, hortze hainbat bazkide ditugu hori egin ahal izateko, eta, horretatikan edo hortikan tiro egiten, pues hainbat, Nafarroako edo politikari edo pues esan zuten, zergatikan ez duzue zerbait egiten, Nafarroako dantza sektorearentzako mesedea den zerbait, bai, halako proiektu bat edo zerbait olakoa. Orduan, aukera sortu zen, nolabait ere, pues, funtsa batzuk edo erabiltzeko, eta pues, berezko proiektu bat edo egitea Nafarroako sektorearentzako, bai. Eta Nafarroan beste komunitateen eta beste lurraldeen bezala, gure ahultasunik kasi nagusiena da, pues, gure estruktura falta. Oso zaila dela, nolabait ere, pues, halako konpainia bat osatzea, eta gainera, egonkorra izatea, bai. Eta gero bestaldetikan betikoa, dantza ikasten duzu, batez be interpretea izateko, baina gero aukera konpainia batetara juteko, edo ja lan munduan murgiltzeko, pues benetan, urriak direla, bai, oain, justu urrian bukaeran gaudela. Orduan, hortze edo hortan
nahi dugu lagundu egoitza hauekin, bai? Orduan, Nafarroako gobernuaren Interpretentzako eta beste batzuk proiektuentzako. Orduan hori, Nafarroko gobernuaren parlamentuak eskaini zuten finantziazio bat, ez? Diru bat egoitza horiek sortzeko, eta zer dira lau egoitza hauek? Zer helburu dituzte? Aukera oso zabala zen, nolabait ere oso irekia zen, eta orduan hortxe ibili gara hainbat solasaldian aber zenolako proiektua edo egin genezakean. Erresidentziak bi motatakoak dira eta bi eta bi egiten ditugu. Guztira lau, baina oso ezberdinak dira. Bi erresidentzia interprete gazteentzako izanen dira, hau da, momentu honetan, interpreteak, ikasketetan edo dabiltzatenak, edo orain justu haien ikasketak bukatu berri dituzten entzeko, bi erresidentziak edo egin ditugu. Zer da aukera azken finean? Gurera etortzea, errenterira etortzea, gure dantzagunean gu bizi gara, hori da Gipuzkoako Foru Aldundiaren leku bat, non dago hainbat dantza estudioak, eta orduan gurekin denbora finko bat edo pasatzea, konpainiarekin aritu, egunian zehar eta hortikan ibili, baina horri gehituko genioke hainbat saio, nolabait ere dantza sektorea hobeto ezagutzeko, bai? Eta igual erramienta gehiago izateko, ez bakarrikan dantza ezagutzeko eta dantza sektorea ezagutzeko, baizik eta zenolako erramientak adibidez badituzten audizioak egiteko, ez bakarrikan hementxe, baizik eta Europan zehar, nola mugitu daitezken, eta batez ere, eta hori oso garrantzitsua da, halako sarea, zaregintzan edo ibiltzea. Eta zenbateko iraupena izanen dute bi egoitza hauek? Bai, horiek printzipioz eta astebetekoak edo bi astekoak izanen dire, eta horiek hori da batez ere gure esango dut, gure nahia, ez da bakarrikan bertan bukatzia, baizik eta, gurekin bi astez gurekin daudela, baina gero, behintzat, zareaia eginda dago, halako binkulu hori, edo halako link hori da behin eginda izan ezkero, ja jarraitu dezakete gurekin harremanetan, eta igual, gure asmoa izango litzake, hemendikan gutzira, gurekin kontratu bat izatia, eta hortikan jarraitzea. Eta ze baldintza bete behar dituzte egoitza horietan parte hartzeko? Printzipioz, 23 urtetik baino gutxiago, 23 urte baino gutxiago izatia, Nafarroakoak edo Nafarroan jaio izatiak edota bertan bizi izatea. Eta momentuz, alako eskarmendu handia edo behintzaz ez izatearena, hau da, konpainia batean aritu baldin badira lanian edo ez dakit zer, alako erresidentzi honen beharra lukete izango. Bai, orduan, horiek dire gutxi gora bera gure hiru baldintzak. Zenbat pertsonentzako limitea jarri duzue? Bai, printzipioz bi pertsonak eta etorriko lirateko gurekin, eta baita ere oso ongi atenditzeko eta nola baita ere ongi fokalizatzeko gure zea hori zen. Eta printzipioz... Nola egin duzue hautaketa hori, bi pertsonen hautaketa hori? Hautaketa printzipioz hori, nola baita ere deialdia edo betetzen dutenen artean, halako hautaketa eginen dugu, batez be zuzendaritza artistikoak edo hartuko du zea hori, porque deialdia edo haien eskakizunarekin batera bidali behar dituzte hainbat dokumentu eta haien artean haiek bideo batzuk edo dantzatzen bidali beharko dituzte eta hori behin ikusita erabaki bat edo hartuko dugu hori asignatzeko. Bestalde badaude beste bi egoitza, ez? Dela sosla proiektu berritzailea lantzeko edo nolatan da bi egoitza hauek? Bai, eta oso egoitza berritzaileak dira, baita ere oso ez dira bate ohikoak. Normalian egoitzak dira, bai prozesu sortzaileak edo sorkuntzak bideratzeko,
baina oso erresidentzi gutxi dago nolabait ere kudeaketan pentsatzen edo halako estrukturatan edo pentsateko. Gure asmoa horixe izan du da, hau da, zen nolako proiektuak dauden momentu hontan dantzarekin edo erlazionatuta, eta pizkat berritzaileak haien egiteko eran direnak, bai? Eta orduan haiendako hori nahi dugu azken finean, hori lagundu eta lagundu gure aholkularitzarekin. Ez gara noski denok dakitenok, bai, edo dena dakitenok, baina egia da nolabait ere oso sare edo network zabala dakagula eta orduan seguro proiektu horiek edo interesgarriak baldin badira nolabait ere uztartzeko hainbat kideekin edo aukera izanen dugula. Eta gero, beti bezala proiektu horiek edo bideratzeko eta garatzeko eta holan aholkuak eta akonpainamendua egiteko aukera horrekin batera badago. Beti laguntza poltsa batekin, hau da, diru laguntza poltsa badago, eta gero, aholkularitza eta hori. Hauek ez dira presentzialki ez izanen? Ez dira izan behar. Osea, nolabait ere, orain egiten ari garen bezala, orain teknologia erabilita, aholkularitzak eta bilera guztiak edo egin ditzazkegu, bai presentzialki eta baita online ere, baina bai, bata edo bestia erabilia ditugu nahi adina. Hauek izango ziren gehien bat profesionalei ez zuzenduta? Bai, karo, profesionala hitza, beti, bakizu, ez da egitxo oso malgua dela, baina batez ere egia da proiektu profesionala izateko proiektu bat izan beharko lirateke. Hau da, proiektu horretan profesionalak barnean izan beharko lirateke. Hori bat. Eta izan behar dira pertsona bakarrak edo talde bat izan diteke? Bata edo bestia. Izan daiteke, azken finean guk begiratuko duguna izango da proiektua. Ez hainbeste pertsona edo aurkezten duen pertsona fisiko edo juridikoa, eta proiektuan edo batez ere fokalizatu egingo gara, baina bai, hori horretan gabiltza batez ere bilatzen. Zen olako bideak sostengarritasuna edo beti bilatzeko, orain nik uste hitz hori edo erabat garrantzitsua bihurtu dela guretako, eta denontzako noski. Orduan, hori da, horrezegatik SOS Lab, sostengarritasun laborategi horiek edo nola indezakegu. Proiektuaren zein parteetan edo zein puntutan egon behar dira pertsona hauek? Egia esan da ez dugu zehaztu. Oraindik hain garatuta ez dagoenez, nolabait ere ezkenun mugatu nahi bakarrikan hori hasiera puntuan edo daudenantzako, edo ja garatuta daudenantzako, edo baizik eta bastanti zabal utzi dugu, edo zein proiektua sartu ahal izateko. Izan daiteke baita ere nolabait ere bukatutako proiektu bat, baina nolabait ere gero garatu nahi dutenak, edo orduan bai, erabat zabalduta dago, eta proiektu interesgarrientzako batez ere hori izango litzake azpimarratzekoa. Hemen parte hartzeko urriaren 23-tik azaroaren 6 arte ez badago epea, ez? Bai, indikan irekita dagoela, eta bai, ari da jendea mugitzen, baina bai, irekita dago. Eta ze baldintza bete behar dira hemen? Honetan gauza bera, nolabait ere Nafarroako komunitatean edo erroldatuta, hau da pertsona edo juridiko edo fisikoa edo izatia, eta gero ezain beste, nolabait ere horrekin nahikoa. Noski, dantzarekin edo lotuta izan beharko litzateke nola baitzere proiektu hori, bai? Baina beti alako innovazioa, sostengarritasuna, alako gauzaiek edo bilatzen. Nola ikusten duzu Nafarroako jendea? Animatuko da proiektu hauetara edo egoitza hauetara parte hartzera? Ojala baietz, momentuz oso gutxi eman dute izena, baina badago mugitzen ari da deialdia, baina egia da hau ez da edozeinentzako deialdi bat, baizik eta oso jende berezi batzuentzako, bai, ez dire hainbeste tamalez, ez dago hainbeste dantza interprete izan nahi duna, eta ez dago hainbeste dantzarekin lotutako proiektu, bai.
Orduan, bueno, baina espero dugu nolabait ere zerbait polita hemendikan ateratzea, eta batez ere, aber lehenengo pausua dan, gero baita erresidentzia hauezek edo garatu ahal izateko, eta bueno, aber nola jarraitzen dugun. Azkenengoan, azken finean, hau da lehenengo pausua, ea lehenengo pausua sendoa ematen dugun, eta gero hori ja egonkortzen dugu. Zergatik parte hartu beharko lukete, edo luke dantzari batek egoitza honetan? Zer eskainiko dio bere pertsonari profesionalki? Bai, nik uste hori dela, oin arte dantzazek egin duen kasi lanik handiena. Hau da, nik uste momentu honetan 150 dantzari badago mundu osoan zehar lan egiten dantzazetik eta pasa direnak, bai? Orduan horretan oso ezagutza handia eta zabala dakagu. Gurekin lan egitea, horrek suposatzen du egunero lan egin behar duzula, eta egunero 7 orduz, gehi gero birak, gehi gero ez dakit zer. Orduan hori erabat bermatuta dago, garapen bat eta izanen duzula interprete bezala, eta gainera prest izanen zara gero, nolabait ere, dantza munduan lanian jarraitzeko. Bai. Bestia, nik uste berria dela denontzako, bai, Oslab laborategi horiek, bai, azken finean da, hori, entrepreneurship edo alako zea horretan, emprendizaje horretan edo aritzen denon edo direnontzako, horre laguntzak edo eskatzia, edo eskaintzea barkatu, eta beno, aber nola egin dezakegun gure jakinduria edo, balio izatea, haiendako hortikan jarraitzeko. Interprete gazteentzat diren bi egoitza horretan, aipatu duzu dela izanen dela aste bat edo 2 aste, zer eginen dituzue, nola programatu dituzue egunak? Printzipioz eta batez ere, konpainiarekin aritzea, gainera kontzidituko da koreografo bat etorriko dela 2 aste haietan, orduan, behintzat ja bakarrikan egotearekin egiten diren erlazioak eta harremanak nik uste dia oso garrantzitsuak izanen direla haiendako. Gero nolabait ere, nola funtzionatzen dan konpainia bat jakingo dute, eta orduan, horretan. Eta gero, nolabait ere, 2 aste hauesetan, 4-5 tailer egingo ditugu, batez ere ongi azaltzeko, alde batetikan, gure euroeskualdeko dantza sektorea ongi ezagutzeko, eta gero baita ere, hainbat tresna edo erramientak edo haiek erabili ahal izateko, gero mundu honetan murgiltzeko. Proiektu honetaz aparte, ze beste proiektuak duzue eskuartean? Hori esan bezala, orain dela gutxi estrenatu genuen pieza labur bat, bai? Orduan gure hurrengo proiektua izanen da hori estrenatzea, programa berri bat estrenatuko dugu Kanarietan, gainera, hainbat hilabeteetan edo egindako pieza laburrak guztiak uztartuta, eta orduan ja programa osoko zea bat edo eginen dugu. Eta Nafarroatikan ibiliko gara azaroaren 11an, Uharten izanduko gara oso proiektu berezi batekin, baita ere, hau da, errefuxiatuak eta memoria historikoa biltzen dituna, eta zinema eta dantza biltzen duna. Orduan hor interesatuak edo, bai, Uharten azaroaren 11an, bertan izanduko gara, eta Nafarroan ja izateko, Nafarro osoan zehar izateko aukera izan dugu, oso arrakasta polit batekin, eta, publikoak edo eskertzen du, nolabait ere dantza garaikidearekin edo izateko, edo harremantzeko aukera izatea, baina zinema lagunduta. Orduan dana batera oso nik uste ez dakit nola esan, baina hurbiltzen dula azken finean jendea dantza garaikiderantz, eta oso lagungarria da, azken finean denontzako. Nola ikusten duzu Euskal Herria mailan gehien bat sektore hau dantza garaikidearena? Euskal Herrian ez gaude aintzarto, beste lekuetan baino, eta esan behar da gainera Euskal Herrian badakagula ikaragarrizko zentro bat, hau da Biarritzen badakagu
olako zentro koreografiko nazional bat, Frantzia estatuko zentro koreografiko nazional bat, eta horrek suposatzen du, bueno, bastante laguntza eta energia badagoela, eta Euskal Herri osoan ikusten da horren eragina, eta gero nik uste bai Euskadin badagoela, bueno, mugimendua bastante, hor konpainiak eta ari dira ateratzen eta zea, eta guain Nafarroan hasi da, nik uste euna egiten edo ehuntzen, nik uste talde batetik, bueno, pues konpaini batzuk edo proiektu batzuk badaudela, baina orain hementxe egonkortu da La Faktoria, noainen, eta nik uste horrek izango dula baita ere bere eragina sektore osoan, eta gero badago DNA festivala hor ikusten oso, bueno, pixkanaka bere emaitzak edo lortzen ditxuna. Orduan, bueno, pixkanaka joan behar gara, ezin dugu ahaztu, bueno, pues dantza, 40 urte tragiko horietan edo, pues dantza erabat desagertu zen, dantza garaikidea batez ere, garaikidea zan edozein gauza, erabat desagertuta izan du zen, eta publiko bezala, oraindik gauza pilo bat edo behar ditugu lan egin, eta sensibilizazioan, eta mediazioan, eta alfabetizazioan lan pilo bat egin behar dugu hori zabaldu ahal izateko. Hala ere, esango zenuke badagola aukera profesionalki bizitzeko, honetaz bizitzeko? Txarto. Hori esan behar da, ez dago aukera kriston aukera, baina, bueno, momentu honetan kulturan orokorrean oso aukerak eta murriztu izan dire. Baina nik uste oraindik eta artista izateko eta sortzaile izateko gogoa eta grina hori edo bertan dago, nik uste guregan badagoela, eta jarraitzen dugu horrekin, behin da berriro. Erraza ez dala, hori esan behar da, baina nolabait ere posiblea badala, esan behar da baita ere. Orduan, bueno, nik uste indarrak batu behar ditugula, eta denon artean hori sektore hau garatuz, edo garatzea lortzen dugu. Gutxienez, Xaloaren ikusleren bat baldin badago dantzan murgilduta edo holan, hemendik animatu ez, egoitza hauetara parte hartzea gutxienez, interprete gazteentzat zuzendutakoa dagoena, ez? Horixe. Bai, eta gure webunean sartu, eta hor ikusiko dute, nolabait ere, scroll down edo egiten, hor ikusiko dituzte bi deialditarako webuneak edo formularioak betetzeko, eta horrekin nahikoa gure webunea, 3 bikoitza, dantzaz, tzz.eus, eta horretan aurkituko dute informazio osoa. Oso ongi, Fernando, eskerrak eman hemen gurekin Xaloan egoteagatik eta gai hau plazaratzeagatik. Eskerrak zuei, benetan, hau zabaltzeagatik, eta aber sorte on daukagun eta jende pilo bat animatzen da. Hori da, mila esker, Fernando, berriro ere. Mila esker zuei, ongi izan. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.